Hau, Iñigo! Zer moduz? Ondo. Ondo? Bagoaz ekerrezketa egitera? Vale. Lehenik eta behin, nor da Iñigo Pedruzo eta zergatik aukeratu du leku hau? Iñigo Pedruzo naiz, Laudioka naiz, eta barka aiesai da zue, baina erderaz hitz egingo dugu elkarrizketan nire ama hizkuntza delako. Soy Iñigo Pedruzo, soy de... Iñigo Pedruzo naiz, Laudiokoa naiz, eta Alderdi Popularraren alkatege naiz, Laudion. Grabaketarako parke aukeratu dut, bizilagun guztientzat leku oso garrantzitsua delako, izan ere, Antzinako Laudiotik geratzen den bakarra da. Del Laudio antiguo, ya que... Herri honetan egon diren alkate guztiek Laudioko alde zaharra ezabatu dute, eta nik uste hau dela Euskadin alde zaharrik ez duen herri bakarretarikoa. Este será uno de los pocos pueblos de Euskadi que carezcan de casco antiguo. Peperen programaren barruan zeintzuk dira lan ildo nagusiak? A ver, en esta época, en estos momentos electorales es fácil prometer y decir... Garai hauetan eta hauteskundeen inguruan promesak egitea erreza da eta hau eta bestea egin nahi dugu esatea. Baina 4 urteak oso arin igarotzen dira eta emandako hitza bete behar da. Gauza batez harro nago. Ni udalean egon nintzen 4 urteetan, nire aulki 1000etik atera ziren proposamen guztiak, eta uste dut ia talde politiko guztiek haien alde bozkatu zutela, ni udalean egon gabe ere praktikan jarri zituzten. Adibidez, poligonoetara sarbideak hobetzea eta señalizazioa, interneteko banda zabalera sarbidea, enpresa batzuk gai honekin arazoak zituzten, ditudan datuen arabera, arazoak zituzten enpresa hauek konpontzen joan dira. Bestalde, beste kontu batzuk ere eskatu genituen bere garaian, baina ez dituzte kontuan hartu eta ez dituzte egin. Hauek eskatzen jarraitu nahi dugu. Adibidez, Laudiorako eta Aiaraldearako ziu mugikorra. Ez baitu ezer konpontzen bat Naklaresen jarrita egin duten bezala. Hiriburura Gasteizera garraioa hobetzea. El transporte hasta la capital, a Vitoria. AP 78ko bidesaria merketzea edo kentzea. Autobusen geltokien eta ordutegien aldaketen inguruko jakinarazpenak ez dira egin. Esos tampoco se han materializado. Galdakoko ospitalerako garraioa hobetu dezaten eskatuko dugu bebai, eta alba da, bakoitzak nahi duen ospitalea hautatu ahal izatea. Y si se puede, seleccionar el hospital al que quieres ir. Galdakaokoa hemendik gaizki komunikatuta dago eta gurutzeta hobeto bat datorkizu, zentzuzkoena gurutzetara joatea da. Lo lógico es que fueras a cruces. Bestalde, aurreko hauteskundeetarako proposamenen artean zegoen bat berreskuratuko dugu. En las propuestas electorales para las anteriores elecciones. Adinekoentzako jantoki soziala sortzea. Autozaindu daitezen laguntzeko, harremana izateko haiekin eta zelan dauden ikusteko. Beste alderdiren batek proposamen bera egin zuen, baina naiz eta ongizate sozialeko saia eraman, ematen du ahaztu egin dutela. Berre hartu beharko da, inguruko herri batzuetan egin baitute. Ambulatorio berriaren proiektuak, Latiorron egongo denez, garraio sistemaren bat aurreikusi beharko du. Laudioko auzokide guztiek bertara joateko aukera izan dezaten beren kabuz, ez daitezen kotxez joatera behartuta egon. Azkenean, auzoa kolapsatuko delako. Naiz eta aparkaleku bat egin, dagoen lekua oso murritza da. Neurtuta dago, leku gutxi da. Está medido, vamos, es poco sitio. Ze kompromiso edo politikak proposatuko ditu PPk Euskararen esparruan? A ver, hizkuntza eta euskara garrantzitsua da. Eta oso ondo dago kanpaina desberdinen bitartez euskararen erabilera sustatzea. Adibidez, belarri prestekin. Baina uste dugu hizkuntza ezin dela inposatu. Denok jarri behar dugu gure alea. Bi pertsonak ez dute eztabaidatzen, batek ez badu nahi. Berdina da hemen. Bi pertsonak elkar ulertzen dute. Biek elkar ulertu nahi badute. Si las dos quieren entenderse.
Eta amaitzeko, zergatik eman behar dio Laudioko herriak konfiantza Iñigo Pedruzori edo Pepeko zerrendan? Yo creo que la gente ya me conoce los 4 años. Nik uste dut jendeak dagoeneko ezagutzen nauela. Udalean egon naizen 4 urteetan auzokide guztiontzako onuragarriak izan diren ekintzen alde bozkatu dut eta sustatu egin ditut. Eta horrela izaten jarraituko du. Nire aletzoa jartzen jarraituko dut, bai teknikoetan, zein nire bozkarekin. Aurrera ateratzen diren proposamenak onuragarriak izan daitezen ahalik eta auzokide gehienentzako. Si no son para todos los vecinos, para el mayor número de vecinos.